Bilboko eta Erratzuko kanporaketen ostean, zapatuan jokatu zuten 3. senyora sariketako finala Oñatiko gaztelekuan. Iazko irabazle Anela Bakak jantzi zion Maider Arregi aurtengo irabazle oñatiarrari Pamela Beltza. Haren hitzetan, urduri egon arren azkenean oso gustura bestu zuen. Bai, eroso egon naiz, urduri egon naiz, ze batzen zian nire entorno askoltako jentia. Alde batetik oñatikoak, familixakoak, beste alde batetik Donosti nerekin bizidan jentia, Donostiko lagunak, bertso munduko feministak, orduan batzen xaten entorno pila bat hemen, eta horregatik egon naiz urduri. Baina gero oso giro politia egon da eta oso gustura kantagot. Guztira, 6 bertsolari aritu ziren oholtza gainean zapatuko finalean. Iruri Altzerreka Martinez, Janire Arrizabalaga Munduate, Eli Pagola Apezetxea, Maiane Txoperena Iribarren, Eli Zaldua Barkin eta Maider Arregi Markuleta. Irabazleak dio, denak bertso munduko feminismoaren barruan egoteak talde sentimendua indartzen duela. Eta batzukin igual harreman pertsonal handixe badako, eta beste batzukin igual ez dako halako harreman pertsonalik, baina bai dano gauzela bertso munduko feminismoan barruan, orduan badakigu, pikin bat ez dakit, dano gauzela berdinera, eta horrek iten dau talde sentimentua indartzea. Teknikaz aparte beste balio batzuk epaitzeak lehiaketa besteengandik desberdintzen duela ere gaineratu du Arregik. Adibidez, aurten epaia irizpidekin indauen lana, horrek nik uste dut markaiten dauela bastante bereizketa potente bat beste sariketetatik. Hori ez baloraiki bakarrik teknikia ez, baizik baloraikia diskursua, emozioak, laguntasuna, orduan segiten dago epaiketa bat izaten, baina emuten xau beste buelta bat, eta bertsolari moduan beste modu baten zau soltzan. Igual ez hau zain rai hau eta igual poto indote, igual lankaluzia, ez beste gauzatutara zau zuai, orduan hori adibidez azpimarratuko neke. Pamelaz aparte, 2. sari bat ere banatu zuten, bihotz saria. Haien hitzetan, epaimaiaren bihotza gehien uzkurtu zuen pertsonak jaso zuen saria, Iruri Altzerrekak.